Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, Senio, aitortu zagun honitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, erruki, jauna, erruki dakikula jaiko guztiz antxoa eta gure pekatuak barkaturik eraman gauzala betiko bizitzara. Aientza zeruetan jango hori, eta batean gurean aina horieta ere zeru dugu, horaztu, berenikatu aztu, horezu ez egin hau
Jesusek erantzun zion, ondo esan duzu, egizu horrela eta biziko zera. Baina legelariak bere burua zirutu nahi ez, onera esan zion Jesusi. Zaitut horreanik nire lagunduko. Eta Jesusek orduan, gizon bat zegoen behin, Jerusalemetik behera, Jerikora eta lapurren eskuetan egin zen. Lapurrek erantzi eta zauritu duten erdi hila guztirik ategin zuten. Hain zuzen, apaiz bat, zetorren bideatan behera eta ikusi zuen, baina beste bide bazterretik aurrera jarraitu zuen. Berdin egin zuen, han gertatu zen lerika batek ere, ikusi eta beste bide bazterretik aurrera jarraitu. Handik zehar bidez zegoen Samariako aldea, urreratu egin zen eta hala ikusita erroki izan zuen eta hurbilurik zauriak lortu zizkion oliloa eta ardoa gainera jauziz eta bere aberenean hartu eta ostatura eraman zuen eta antzaindu. Biharamunean bidenari batera eta ostalariari eman zizkion esanez. Zaindu ezazu eta gehiago erabiltzen baduzu, neronek onerakoan ordainduko dizu. Hiru egitan zein deizkiozu azaldu zela lapurren eskuetan egon zenaren lagunduko. Legelariak erantzun zion, harentzat erroki izan zuena. Eta Jesusek orduan, zoaz eta egin zu ere beste horren beste. Jaunak esanak. Oso marabia izan, entzun dugu gaurko igande honetan, Samaria onaren parabola. Eta parabola guztietan Jesusek beti mezu bat helarazten digu. Zerbait ulertzera eman nahi dugu modu berezian. Eta gaurkoan bere santiezake irakaspenetan oso argi agertzen den errealitate bat. Eta da, denok segidea da. Edozein tokitatik heldu gara ere, edozein tokitakoak gara ere, edozein modutakoak beti denak segidez ikusi behar ditugu. Kristauen artean ez ditugu batzuk arrotzu bezala, edo alde batera utzi bezala, edo baztertu bezala sekulan egin behar. Inongo pertsonarik ez da alderik, eta Jesusek hori askotan ulertzen eman
santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jagoiko ital guztiaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, harakiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Gerratik, gosetetik edo beste arazoetatik ieska joan direnak. Kristauen garbetik harrera ona hartu dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure indatuen alde, gaurko meza santuan bereziki, Beatriz Belautzaran izango dugu gogoan. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezan. Eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta onak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna, otoitzean dagoen Elizaren eskaintzari eta iguzu opari hau hartuko degunok santuagoak izan gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoikoa guztidu beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez gure pekatuak ezereztu ditu. Eta hilen artetik piztuz betiko bizi eman digu. Eta zugana igoz aita guztiz santu zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua,
santutasun guztiaren iturri santu edizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok hontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odoletan. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, Beatriz, Delauzaran, eta hildako guztiak arritzazu zure aurpegiaren arkitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose, bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure senaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan zure izena, etorre zure erreinua, egin zure zeruak izena lurrean ere, emaitu gaur egunetako ogia, barkatu izazorrak, guk ere zezorekin barkatzen ezkero, eta ez dut eman, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo beteko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zait gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman duzu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eman duzue pakea ekarri. Jangoikoaren bindotxa, zuk zen duzun hartua, erroki jauna, ona hemen jangoikoaren bindotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren dira dituak.
Egin dezagun otoitz. Zure doaiak harturik, otoitz egiten dizugu jauna, misterio ospatzen dugun bakoitzean, gehitu dadila gure salbamena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztiaduna gaukak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko. Eskerrik asko jauna, orain, invitam eterna.